Bueno, a ver, ariketa bi hauetan, fijatzen bazara da, dira xa izendatzailean daukaten ekuazioak, bai? Orduan, lehenengo gauza da kalkulatzea ekuazio bakoitzaren mkt. Lehenengo ekuazioan, ez dakit ondo ikusten da, baina, bueno, b kasuan da, bi bider x gehi bi bider x gehi iru. Beti ez da, iruren biderkaketa, baina kasuanetan bai. Eta egiten duguna da, bidertu ekuazio osoa, alde bietan dagoena, bider mkt. Horren ipintzen dugu, zatiki bakoitzean goiko partean, bi bider x gehi bi bider x gehi iru, lehenunga bider bos, bigarrenean bider x, eta bigarrenean, irugarrenean bider iru. Behian ez du idazten besterik, x-ken bi, x gehi iru, eta bi. Ekuazio bat bidertzen dugunean, alde bietan, kantitate berdinarekin, ba, ekuazioa baliokidea izango da geratzen den ekuazioa, vale? Orduan simplifikatzen ditugu zatikiak. x gehi 2, x gehi 3, x gehi 2 eta 2 biaz, vale? Bueno, orain bilakaketak egin ondoren, hemen daukagu 10 bider x gehi 3 gehi 2 bi x bider x gehi 2, bai? Eta gero, iru bider, ekizuek izin du. Hemen, ordena aldatzea edo aldatzea berdin dio, ez dago arazorik. Bueno, bidekak eta horiek astiro eginez, geratzen den ekuazioa, da bigarren mailako bat, eta da, hau, bai? Minus x karratu, ken x gehiago bi berdin zero. Zuk alduz izan arazoa igual, hemen, bai? Prozesu honetan igual, akatzen bat egin, eta geratu behar den ekuazioa ez geratu. Bai, hori zein duen behar duzu. Gero, hemen formulak aplikatu behar dugu ondo. Bale? Bueno, nik aplikatu dut dagoen moduan. Denaen, minusa o minus x karratu, hauze minus, beko partian bider minus, bider a egin behar dugunez, sarri, astu itxen da. Bale? Normalean, x karratu positibo izaten dalako. Bueno, zuk ikusten baduzu akatz hori eukiduzula, nire gomendioa da, hemen dagoena ikurrak aldatu osorik, sinuk aldatu. Hala ipini, x karratu gehi x, ken 12 berdin 0. Eta horren ja, x karratuaren koefizientea positibo geratzen denez, plus bat, ja, ez duzu sartuko hanka holanik. Bueno, formula aplikatzen da, eta soluzioak urteten dira, minus lau eta iru. Ekuazio mota honetan, fijatu bazara, hasieran, nik esaten duzuan, ez? E bat ipini, egiaztapena egin behar den ekuazio guztietan, ez? Bueno, kasunetan, egiaztapena egin behar dugu. Zenbotako egiaztapena? Bueno, sortzen diren, edo lortzen ditugun soluzioak, hartu behar ditugu, eta izendatzailetan, hamengo izendatzailetan, ordeztu. Ez baten, ez bestean, ez badago emoten 0 ordezterakoan, soluzio hori baliogarri izango da. Baten-baten 0 emoten badau, soluzio hori esan izango baliogarria. Tardun, normalian beti gertuko denez hau, ipini behar dugu. Biak baliogarriak dira, izendatzailetan ordezterakoan ez duelako 0 ematen. Eta honekin amaitu da lehenengo ariketa. Bekar. Dekasuan, bueno, ez ja sartu iaia, baina dekasuan prozeso bardina da. Berriro, MKT, bi, bider x gehi bos, bider x ken lau. Horren, bidertzen dugu. Dana, bider mkt. Bider bi, bider x ken bos, bider x ken lau. X gehi bot, x ken lau. Holan, bidertzen ipintzen dugu, danetan, eta simplifikatzen ditugu, bai, barrena dira zen horiek. Eta geratzen da, pixkat, luziago bat. Lehengo kuaz konparauta. Horren, biderkaketak egin behar dira, eta geratzen da, holako ekuazio bat, nahiko zenbaki handiekin. Bueno, kalkulaura erabiliz, ataratzen duzu erroa, eta da 49. Soluzioak geratzen dira bat zatikia eta bestea iru. Bueno, biak izango dira baliogarriak, lehengo arrazoia itxik, hamengo ekuazioan, izendatzailetan ordezterakoan, ez duelako 0 moten. Bale?